Zumalde naiz, zuen seme-alaben tutorea, eta blogaren postonen bitartez, jakinarazi nahi dizuet Euskal Herrian aurrera eramango den Euskaraldiaren proiektuan, gure eskolak ere parte hartuko duela. Agian ikusi dituzue horrelako kartelak eskolaren ingurunean pasealekuetan, jantokian, jolastokian eta eskegita, bertan dakazue Euskaraldiari buruzko informazio apur bat, eta landa guztiz ere nik orain zerbait gehiago azalduko dizuet. Jakinarazi nahi dizuet, honen helburu orokorra dela guk ikustea, euskaraz ulertzen duen jendeak guk uste baino gehiago direla, eta horren ondorioz euskaraz komunikatzea benetan errealitatean ez dela guk uste dugun bezain zaila. Euskaraldian bi parte hartzaile mota egongo dira, hau bizi alde batetik eta bestetik belarri prest, eta bakoitzak funtzio bat izango du. Hau biziaren funtzioa izango da beti lehenengo hitza euskaraz egitea, nahiz eta beste pertsonak jakinez berak euskaraz egingo dio, eta beste pertsonak ez badakien euskaraz erderaz erantzungo dio, eta elkarrizketa erderaz jarraituko dute. Bestalde, belarri prestaren funtzioa izango da belarri prestaren txapa eramatea, eta jendea berarengana badakitenak euskaraz hitz egingo diote, nahiz eta berak euskaraz ez jakin, euskaraz ulertzen duelako. Orduan, elkarrizketa bi eleduna izango da, pertsonak euskaraz egingo diolako, eta berak ulertzen duenez, baina ez dakienez euskaraz erantzuten, erderaz erantzungo dio, baina euskaraz ere komunikatzeko gaitasuna izango dute. Proiektua zuek hobeto ulertarazi dezazuen, eskolako irakasle batzuk bideo batzuk prestatu ditugu adibide moduan zuek egoerak hobeto ulertzeko. Horrez gain, esan nahi dizuegu proiektu honetan parte hartzeko aukera izango duzuela, interneten bidez apuntatuz eta eskolara etorriz, eskolan zuzendaritzan gune bat izango dugulako bertan Euskaraldian parte hartzeko. Bertan izango duzue belarri prest edo hau bizi izateko aukera. Eta apuntatzen zaretenean emango dizuegu txapa, hau bizi edo belarri prest. Azkenik datak gogoratuko dizkizuet Euskaraldiak iraungo duena, izango dela azaroaren 23-tik abenduaren 3-ra, 11 egun guztira, eta espero dugu parte hartzea, horrela Euskaraldiaren helburuak aurrera eraman ahal izateko. Eskerrik asko guztioi eta agur. Kaixo, barkatu. ¿Esango zinenekin non dagoen Moyobako plaza? Sí, esta, todo recto, la siguiente a la derecha. Sí, por ahí. Vale, eskerrik asko. Agur. Aupa. Non? Eskarazo bat daukat. Zazultatu zen. Ez mugikorra astu dutetzean eta doi bat egin behar dut. Utziko zenideak ezurea, mesedez. Eskerrik asko, orain bueltatuko dizu. Iturri berrian, Euskarera nahi dugu iturri berrian.